Bueno, hemen gaude, Berdeago azokan, landako gunean, Durangon, egun hauetan burutzen ari dena. Gaur barikoa da, ostirala da, orain dela gutxi, zabaldu izan ditu bateak, eta asteburu honetan lehenengo edizio izango da, Energy hain zuzen ere, eta datorren asteburuan izango da, Nature desberdinak izango dira guztiz, baina gaur etorri izan gara ona, ze enpresa, instituto batek, Durangaldeko instituto batek, hain zuzen ere Jorretako institutuak, proiektu bat egin du burutu du, azkenengo urteetan horretan egon dira, hainbat ikasle, 20-30 inguru, eta guk nahi izan dugu hona etortzea eta eurekin hitz egitea. Gehien bat jakiteko proiektu hori zertan datzan. Badakigu proiektu potoloa dela eta atzeko partean ekipo handi bat dagoela. Zertan datza proiektu hori, eurek ikasleak eta irakaslek guztiek komentatuko duzkue momentu baten hemen ondoan dot programa honetan. Bueno, barikoa da eta orain dela, minutu batzu pasatu diez, Berdeago feria zabaldu azoka, zabaldu denetik, eta gaur, lehenengo asteburua izango da Berdeago Energy, eta horrengoa izango da Nature. Eta hemen protagonista asko daude, eta enpresa asko daude, eskualdekoak, bizkaikoak, Euskal Herrikoak, baita ere, asteburu honetan hemen egongo direnak landako gunean. Baina gu espreski etorri gara, zeizatez prototipo bat dukogu, kotxe hau prototipo bat da, okeres banago, eta hau etxekoa dela esan genezake, hau da, Durangaldekoa, Jorretako institutotik datorrena gainera. Eta horrek ekarri gaitu, jakitera pizkatxo bat gehiago, zertan datzan, han atzeko partean ikasleak daude, eta irakasleak, eta hemen nirekin baita ere, Jorretako institutoko baita partaideak, Bego eta Ana. Hemen, bestakide, interes asko sortzen ari da kotxe honen inguruan, zer dela eta? Zeinek esplikatuko bizkatxo bat zertan datzan prototipo hau, Bego? Kotxe honekin orain dela 4 urte parte hartu genduan Rotterdameko Seleko ekomaratoian. Guk kotxe hau eukidu, hau da kotxea oin 50 bat urte hemen Durango aldian sortu ziren estankonako kotxearen oinarritutako prototipo txiki bat, lehiaketa horretan aurkezteko. Prototipo hartan oinarritu ginen. Prototipo hark zaukan, ez dakitzen bat, Oin 50 piko urte daukoz, bai? Eta pizkat kotxean diseinua ikusten badozu harko kurbatu horrek, lehengo estankonako kotxeak zeukan diseinu berdinekoa, estilo berdinekoa da. Orduan, proiektu horretan oinarrituta Rotterdamera joan ginen kotxe honekin. Eukidugu eskolan kotxe hau, geldirik 4 urtetan zehar, orduan oin mugikortasun jasangarria hemen Durango aldian hainbeste zabaltzen daola, kultura hori ikasletan zabaltzeko, gure asmoa zen kotxea berreskuratu, berriro martxan ipini, eta horretaz aparte proiektu potolo bat egin. Non ikastetxeko mintegi guztia parte hartuko zuten. Eta orduan alde batetik automozinoko mintegikoak kotxea prestatu dabe berriz, elektronikakoak panel solarrakin, energia berreztagarriekin, eta kotxea alimentatzeko almazen bat kargatuko dute, eta gero informatikako mintegikoek app bat sortuko dute guzti hori kontrolatzeko, kotxea egon beharko bada kargatuta datorren asterako aztertuko da metodologia, aztertuko ditu gauza asko, eta pentsatuko da kargatuko da egun honetan. Eta pizkat horrela erronka potolo bat egin ikastetxeko mintegi guztiak parte hartuko zuten. Administratiboko mintegikoak egin dute lana estan guztia montatzen, marketing guztia egiten, metaleko mintegikoak egin dute aerosorgailu hori, horretan gabiltzaz, bukatu gabe dauz, horretan gabiltzaz. Pizkatxu bat... Ikusiko dugu, eta sekretu bat lehen komentatu doztie, sekretu bat daukala kotxea, ez dakite satelite bat daukala. Hori nik ez dakitz oso.
hori niri... Bai, elektronikako mintegikoak dauki olako satelite moduko bat. Kotxerako bai. Ba, ez dakit kotxerako, bada, ez dakit oso ondo. Elektronikakoak bai egin dute panelak, solarrak, proiektu askotan dabiltza, orduan badauki bai nik ikusi dute satelite bat, espaziora bidaltzeko horretan badabiltzaz, ez dakit noraino kotxea kontrolatzeko edo gauza askotako. Sartu nahi zenean, nire komentatu duztie, primizia bat emango dut. Kotxeak dauka satelite bat. Eta, gara, guretzako primiziak oso interesante izaketin ez, gehien bat. Berezitasuna orduan, Bego? Berezitasuna apur bat, izan da berreskuratzia orain 4 urte egin zan lana, da Durango aldian gauza importante bat estankonak kotxe hori, orduan hori berreskuratzea eta gero horren inguruan ikastetxe guztiak elkarlanian, mintegi guztiak elkarlanian proiektuak garatzea horren inguruan. Eta mugikortasun jasangarriaren kultura hau ikaslietan zabaltzea. Hori, oin ikusiko dugu pizkatzu bat, kotxea barrutik, baina ikusiko dugu, printzipioz bereziki kotxea dukar. Zenbat ikaslek parte hartu dabe honetan, proiektu honetan? 30 bat, ezta? 30 bat guztira, talde desberdinak egon izan dira, Begoko komentatu da. Talde desberdinetakoak, ziklo erdi mailako, ero goi mailako ziklokoak, izen die bai, eta hori, segun zein zikloko ikasle izen dizen, batzutan 3, batzutan 10, 15, horrela. Gauza bat importante ere, zer suposatzen du hau instituturako, Jurretako instituturako? Ekartzea berdeago feria honetara prototipo hau, jenteak ikus dezan? Jurreta lanbide heziketako ikastetzera, alde batetik eurek ikasliek ikustie, ez bakarrik gelan, eskoletan ze lan ero dukien, zein egin behar ero dukien, baizik eta hortik kanpora egin aldan lana, ez? Eta, pizkat igual marketingakin eta guzti horrekin lotuta, ikusten da, eurek ero ikusten da bie, beste espazio batera ero, ez? Urten diezela. Eta, gaur goizien egon di hemen ikasle pilo bat, hori, partaideak eta da bidalin dugu pisa kanpora, jenti ez izan urreratu, kotxe ikusteko. Gurentzako posgarria izango da, ez? Bai. Guk nire ikasleekin sorgailu hori egin dugu, lehengo mailako, erdi mailako ikasleekin. Nor parte hartuko taldetxu bat prest, baina guz gara gaizarete. Bezka beraiengan irtetzeko nolako gaitasuna taukie hor barruan eskutuan kanpora ateratzeko oraindik eta beraiepe sinisten ez zutenak. Bego, zuzara proiektu honen alma materra edo... Javi Arbeo da. Berri da, irakasle bat da guzti honen. Pasauko da hemen dibe. Javi Arbeo. Aspaldiko laguna. Galdetzen dut hau, proiektu hau urte asko esan duzue, daramatzazuela proiektu honekin, ez? Ez da erraza izango proiektu hau martxan jartzea, ikaslekin batera taldeak egitea, eta onera arte heltzea, ez? Zaila besta izan. Lan asko badauko, baina zaila bez, azkenian izan dira pizka voluntario lan guztiak. Talderen batzuk, espezialidade batzutan goizeko ikasketetan txertatu dituzte, baina beste asko aparteko lanian, orduan talde voluntarioak izan dira, ikasleak honetan dauden bitartean buru belarri aritzen dira, eta ilusioaz da orduan. Ikusiko dugu pizkatxo bat kotxia? Guardion, hemen probio, goli dago, gaian da. Gainigo, barrura. Gaion. Zein biozu zu, Bion? Zer egin biozu hor barrutik? Nik ingotana da, automozioak indabena da, kotxe bat normala funtsatzen duen moduan. Nik emon kotxe temetik, manejoa egingo dut temetik. Ega, barrura. Arure. Zer bota zer nahi duzun? Bozina, argiak... Gargiak ikusteko, hemen jarria bergara, Venga, argiak... Bozina... Hori kontrolak indogu zenak analogikoan, aplikazio baten bitartez kontrola Zu kontrola dituzu, bale. Hori edo argiek endo dipini, klaksona, justu hain klaksona ez. Hor dauz intermitenteak, limpia zabe. Da bozina hor da bozina. Dana aplikazioen bitartez, oso ondo.
den elektronika da Auzubi erreleana, azkenean komunikau. Auzubi erreleana egin dugun eta komunikazioeteko hori analogikagaz. Eta kontroletako, dekuzun betiko kontrolako txana, digitalmenten aplikazio batez kontroletako. Azkenean da kotxeko seinale bardina, bidaltzen duzu ona errelen lekure, da egiten dagoena da bardine. Hemen bakarrik erregleak, da ikusten du lezat deku ipinite hor, piztutzen dire, kontrola deku, da martxan ipinten bat dire gauzek. Hor piztutzen direla, hor deku kontrola. Eta aplikazioen bitartez. Hori da. Azkenean da bultutzen bitartez, aririk gabe egiteko dana. Mobilan bitartez, aririk gabe erabiltzen dugu da bultutzen bitartez egiten dugu. Konektatu dana. Zer suposatzen dugu zuentzako etortzea azoka honetara, hau erakustera? Posten gara, zenean esfortzu egin alango lan bat inde da zera, egotea leku beten da erakustea egin dugun proiektue, beti postu egiten dugu, ez? Ganak ipinten duz beharriteko alango gauze beten da gehau jorratuteko. Zenbat denbora eraman duzu egiten? Darago hasierat egin dugu proiektu ezberdinek, baina hau egiten daragu hile bat egolan, 4 aste, 3 aste hori da. Azkenean ari gabeko komunikazioa lan duten, ikisten, da zera, da apurke landu indugu sistema. Azean ez da izin gurea bakarrik, izin automaziokoakaz, mekanizazio kurtzokaz, dana batera indugu apurke proiektue. Oso ondo, zorionak, eskerrik asko. Eskatu bat azaldu izan dugu kotxearen historia, baina prototipo ikusten dugu hemen, ez da Ana? Ikusten dugu hemen, gustora imaginatzen zuretat ere, zu sentitzen duzula ilusioa posgarri bat, ez? Osa, posgarri, gauza posgarri goteko gauza bada, ez? Baina honek atzeko partean, ze dauka? Hemen ikusten dugune... Zuk hori horretaz gehiago dakizu, ez? Ni administraritzako irakasliena, da orduen hemen ikusten da azken produktue. Baina adibidez, gure ikaslieken jabien lana ez da ikusten. Baina garrantzitsu edala guztia aurrera joteko eta egoteko atzetik papeleu ero... Papeleo asko dauka honek proiektu honek edo behar da, Guk adibidez ikasturte honetan egin duguna, ikasliok eta nik pizka gidatute egin dabiena da feriza honetarako eskatu baimenak, ordainketak egin, eskatu da esan papel guztizek eta guk mail guztizek eta guk kudeatu dugu. Gero sare sozialetan, argazkize guzti hori bebai, administraritzako ikasleeken jabie, honek loguek, eta guzti hori guk egin dugu. Adibidez txartelak, eta kamisetak eskatu, hori. Atzien dauen lan guzti hori edo, ez da ikusten hemen, hemen azken ikusten da kotxi, eta esaten da bie jende da administraritza guzerin da bie, ez? Lanin jabie gure ikasliek. Egia da gehien bat arreta sortzen duena, hemen aurrean daukagun prototipoa da. Baina algia atzeko partean jente asko dago, baina ikusten duenez, zuek, denetarik egiten duzue Lloretako institutuan. Hasieratik amaierara arte, baina honek behar duen guztia. Zuen artean egiten duzu. Hori da. Azkenien guri izin dugune da, ziklo desberdine, euren artien harreman bat eukitzie da ikustie, azkenien enpresetara eta lanera joango diezenien, harreman eukingo dagoela elektronikako bat, administrazioko batekin, informatikako batekin, da azkenien... Ekipoa, ez? Ekipoa da, lantaldea, eta da hori, da inoren lana ez da bestiena, baina hobi haue. Oso ondo. Jarraitzen dugu. Esplika eguzu bizkatzu bat, hau ze da, zer ikusi dauka kotxarekin? Kotxarekin ez dako zer ikusi askorik, baina hau aerogeneradore bat da, guk egin dugula dana diseinatuta eta maizuaren laguntza ez da dana, guk dana montatu pisak eta dana guk egin ditugu eta intentzioa da feria berderako proiektu bat aurkeztea. Eta zer eginko luke edo zer egiten du? Aizaren bidez, eolikoak moduan, eoliko bat da, baina txikiagoa eta hori da. Eta orduan honekin korrentea sortzeko balio du bai. Balio du? Bai, eta sortzen du eta horregatik. Ondino bukatu barik dago, baina dakago pentsatuta kotxera alternadore batekin, pole batekin mugiaraztea alternadora eta alternadoreak korrentea sortzea. Eta orduan korrente horrekin edozeri aldio zen indarra. Indarra, ez? Bai.
Zuek hau egin duzue, zenbat, taldean zenbat egon zari edo... Lau edo. Zazpi inguru egon zari. bai. Eta hau zuek sortu, diseinatu, egin, dana Bai, sortu bai, zuek bai. egin duzue. Eta lehenengo aldiz eta zatoziela feria honetaz? Bai, da gure lehengo urtea grado medion egiten eta ondo. Osa, gustora egiten duzuen gauza bada, proiektu... Bai, asko gustatzen zaigu hau, bai. Honiek bakarrik faltaiako martxan jartzea, ez? Bueno, martxan jartzea edo horrengo zatia, ez? Esplikatu duzuna, ez? Hori da, polea ipintzea eta beste gauza txikiak dira azkenean, eta harin egingo da, hori. Gauzatxo bat, ideia zuena izen zen, bai? Edo laguntzaren bat izan zenuten edo... Bai, Andereñoak proposatu zigun, eta guk interesgarria irutu zitzaigun, eta azkenean esan genuen, egingo dugu eta ondo. Bokina eta guzti. Eskerrik asko. Sorte hon. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, momentu hau da guztia, hau izan da gaurko ondoan dot, gaur erakutzi deuskue Lloretako institutukoek zertan datzan euren proiektua, euren prototipoa, euren kotxearen prototipoa, eta gaurkoz hau da guztia. Gogoratu, datorren asteburuan Berdeago azokaren bigarren edizioa izango dela, hau izan da Energy, datorren asteburuan izango dela, gogoratu, Nature, eta gonbidatzen zaituztegu etortzera Landako gunera, Durangora. Agurtzen zaituztegu beraz, hemendik Landakotik, hurrengora arte.